Irati anda eta Zurine arrue, Espainiako kopako eta txapelketako garaileak aurrez aurre. Bita bi. Kopako bi nik, kopako bat Zurinek eta txapelketa. Eta, bai, bita bi, hor ondo banatuta onda. Empate, bai. Ba, gainera, eta empate, Zurine txapelketa eta nik kopa irabazi dut, orduan. Izan da, banatu indugu. Izan da, bueno, ez da din, hola, pikerik egon. Hori da. Zurinerentzat estraineko garaipen handia izan da Gijonen lortutako Espainiako txapelketa. Iratik esatezun bezala lehenengo frugara beti, ez hor. Asmatu dut. Atzetik, isilpean. Eta egia da azkeneko bi frugetan asko disfrutatu dutela eskalatzen. Irati handak aldiz eskarmentu handia du txapelketetan. Duela 6-7 urte munduko kopako finaletan ere ikusi genuen. Ose de montraitut berriro hemen, nira adinarekin. Zeitut berriro hemen, ja, urduritasuna pasatzen, eta uriari du, eta ze txapelketa dago, eta ze... Baina gero gustora nago. Urrengo erronka irailean Gijonen jokatuko den munduko txapelketa izango dute biek ere. I don't need nothing.